Loaldi ederra egin dut, esan dit Renata kafe hartu eta gero, ordubete eskaz geratzen zaigu iristeko. Uste baino laburrago egin zait neuri ere, hitz egiteak laguntzen du horretan. Egia da, lehengo solasaren inguruan galdera bat geratu zait egin nahi nizukena. Lortu zenuen jakitea zein zen Dos Amigoseko bigarren laguna? Barregingo duzu jakiten duzunean, azkenean ez zein horrein importantea. Paper berdeko galderen artean, Estatu Batuetan egongo naizen helbide askatu didate. 10 Columbus Circle, Apartment 12C, New York, NY, 10019. Karmentxu Paskualen etzea da. 14 urterekin atera zen Karmentxu etxetik. Donostia utzi eta New Yorkera egin zuen amarekin batera. 50ko hamarkada latzartan. Han, izeba zuten zain, izeba jostuna. Jose Antonio Agirreri eta Jesus Galindezi egiten omen zizkien jantziak izebak. 14 urterekin joan eta gaur arte Ameriketan. Beretzean nagoenean elkarrekin gozaltzen dugu egunero. Leiotik, New Yorkeko kaleak ikusten dira. Autoak eta jendea, arantzonantzean. Bakarrik bizi da Carmen. Seme-alabak hasiak ditu, bakoitzak bere bizimodua egiten du. Hemen inork ez zaitu agurtzen esan zidan behin gozaltzeran ginela. Normala da hori, halako hiri batean ez duzu inoiz kalean pertsona bera gurutzatzen. Itzultzailea da ogibidez, erretiratu eta Donostiara bueltatu nahi duela esan zidan.